baina zein naizi? Hemen, zukaldatzera. Baina zein naiz, nondik etorri aiz? Altsazutik gatoz. Altsazutik eta zeintzu zeate zuek? Ni, botatzak. Inoak erra, eta hemen Javi, gure altsazuko sorgina. Ai, ama, eta hor posimeak harriko, ze karri gugor? Hemen egiten dugu, beti, motxorroak, deitzeko egiten dugu edabe magiko bat. Zendabe larrak eta gauza bitxiekin. Ona. Eta ikaker hori zen, nondik zeite ikakerrak? Akerran berezko pertsona bada, eta iauterikotako nagusietariko bat, eta nahi tokatzen zaite, eta ala hiltzen. Haudek zaio bikaina, inauteriako espatuko izkiau hemen Zukalerrian, eta nola ez, eundoko torradak ingo izkiau, txokolate torradak. Bereziak, ez da? Bai. Oso. Adi lagunak, earki pasako duta. Adi. Modu askotan, ospatzen dira Euskal Herrian inauteriak. Guztiei buruz hitz egitea ezinezkoa denez, bat aukeratu dugu guztien izenean, Altsazukoa. Herriko inauterien antolaketan ibiltzen diren bi herritar izango ditugu saioan, Javi eta Inigo. Herriko bigazte izateaz gain, momotxorro eta aker dira urren ez urren. Garai honetako postre tipiko bat prestatuko dugu, torradak. Bai, badakit, aste santuko postre tipikoa ere badirela. Baina guk txokolatezko inauteri torradak egingo ditugu. Ai ama! Portugaleteko sukalde katerinikoek ere inauteri torradak eskainiko dizkigute, baina beste ikutu batekin. Familiko amamaren errezeta jarraituz egiten dituzte. Izena ere berezia jarri diete. Ogi torradak natila txurrutarekin. Eguneko 3. postrearen bila Lazkaora joango gara. Orain dela gutxi zabaldu zuen Julenek bere okindegia. 15 mota egiten ditu. Bere gozo eskaintza ere zabala da. Bezeroen artean arrakasta handia duen browniak egingo dizkigu. Bueno, lagunak, eta bikote, Javi eta Inigo, garatuko izuen nondik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen, briotxa, asuntan ogi zarrakin oiteke bai, prestatuta dakau, ingo dugu moztu, eta esnetan jarri bustitzen, ondo xamurtasuna hartzeko. Eta hoxe bustitzeko, esne kondentzatu erabiliko deu, esnia ebai, kanela pixkat, 3 arrautzak, dana nastuko deu, eta jarriko dugu hemen txe, jarriko ditugu, eta hortxe jarriko deu, ondo, xamurtasuna hartzen, bale. Hoi azteko. Gero, hor dakau gurina, eta hori erabiliko jau sartagilan pasa, prejitzeko, eta prestutziko jau, gero gainetikan, pare gauza ingo izkiau, txukuno jartzeko, pixka dotore jartzeko, eta ingo deu krema pastelera bat. Krema pastelera iteko, hemen dakau, esnia, esne gaina, azukre, vainilla, harto irina, gorringoak erabiliko ditugu arrautzanak, eta txokolatekin gauzat ingo deu. Ingo deu, erdibitu, eta beruan, batei txokolatia botako ziou, nahaztuko diau, orduan izango bat krema pastelera txokolate duna, eta bestia normala, arrautzakin, bale? Eta gero, baita ere beste pare gauzen goitugu hau txukuno jartzeko, eta hemen ingo dugu tofe bat. Karamelizatuko dugu azukria, 2 golpetan, gero esne gaina botako diu, eta tofe bat iten utziko dugu. Hori, gero plateren gainetik botatzeko. Hemen esne gaina arrotu, eta baita ere torradan gainean jartzeko, txokolatia urtuko dugu, eta biruta batzuk ateako ditugu, eta platanuare bai xaflatanin, plantxan jarriko dugu, erreko ditugu, eta hori izango torra da, krema txokolate duna, gero platano pixkat, krema normala, esne gaina, tofe, eta txokolate birutak. Ona! Eta inbitartian zein bihar dekor? Ez dakit, gutxienez, zarata egiteko. Bale, gutxienez, onda gautza ona. Bueno, bi gauza. Beiza, jarriko jatiri hauek mozten. Igual, a ber, ingo jeken adek, hemen dikan bat, fina moztuko eta azalaken dingo jok. Eta gero, ni ustia bibiatzeko, hemen 3 bat ateako dituk, eta hemen beste pare bat atea eta sartze zaiguna, bale? Pixka sobran gatzen baik, ez tegezer gertatzen. Orduan, hau, ire kontu jarriko jat, hemen dakak esnia,
esne kondentatua, hemen kanela dana hiok bota, bale? Bota goiarakada bat, 3 arrautzak, eta boltxo bat eman goiat, eta ekin lanai. Bale, hoi, ire kontu. Bueno, eta altzasun, torra da egun ontan berezia izatek, ez da? Pues bai. Nuzan, zumendu, bat mosten jun, da bestia me jun geiten, bale? Vale. Eta zena zerradun labana, hemen txedakat. Hobeto moldatuko zea, bale? Torradak egun horretan ez ditu, falta gaina bazikia dirua garrapatzeko eta ere bai torrada saltzeitu zuela inguruan eta bai kontatu pixkat. Bai, altsasun badago, elkarte de batzuk. Eta batzordetik eskatzen diogu elkartei prestatzeko torradak. Bera prestatzen dute bakoitza nahi duena, baina gutxi gora bera 200 bat edo, eta hori arratsaldean eramaten dugu plazara. Eta plazan daukagu kartel bat jartzen dele torradak. Eta han azpian saltzen dugu torrada jendeari. Eta diru horrekin ordaintzen dugu txokolateak eta ekintza. Hori batzordea eta gero amaren etxean eta etxe guztietan, garai hontan, bolada hontan, arrakasta handia daukat torri jajatia. Torri jajatia, ez da? Vale. Hori pentsatzea izango gala, garai hontan bai, esne desente, ez da? Ardiek astakiti utzi, guandik esnea sobran, ogizarrak, eta dek errezta bat aprobetxamendukoa, ez da? Bai, hori da. Vale. Bueno, eta zuen etxian bai beti jan izan da? Txokolatezkoa sekula jan dituzue? Gurian ez. Gurian arruntak beti. Arruntak beti. Amaren etxean normala, joan den igandean azkaldu genuen eta normalak. Normalak. Vale. Normalak zer dira, batzutan normala bakoitak bere txekoa dira normalak. Vale? Orduan, ez dakiat zuen sekula prestatu ezue amakin, badakizu zuen etxeko torradak nola iten dian? Bai, dudari gabe, zuk esan duzuna, baina azkenean botatzen duzu azukrea. Besterik ez. Vale. Azukrea, eta ogizarrakin, enbe briotxakin dola. Hori bai, eta kanela. Eta kanelare bai, vale, ona. Bueno, eta hau ikusita, bihar egun bereziak zuentako, ez da, aurten nola izango, panorama? Ustez gure ideia betiko modun egitea da, baina murrizketen arabera ingo deu, gauza batzuk bai, beste batzuk ez. Ia gobernutik zer datorkeon, eta zeusten diguten egiten. Plaza batzutan da, jende gehiagi asko biltzen da, eta hortan zalantza dauzkego eginaraziko dugun edo ez dugun ingo. Triskantza gehiagi ez egoteko, ez da? Egia esan da zigara oso ongi, joan den aste artean moztu genuen ja erakusketa. Altsasuko ikastetxe desberdinekin, inauteria astean, bi astean egiten ditugu erakusketa bat. Ikastetxe bakoitza prestatzen du, batzordetik prestatzen dugu ipuintxo bat, aurten izaten da Arkangoaren hiriak. Eta banatzen ditugu ikastetxeren artean, eta bakoitza egiten du eskulana moduan personaiak eta ipuinan gertatzen dena. Jartzen dugu egon ginen gurasoekin, porque hori antolatzen du Apimako gurasoak. Eta jarri genuen erakusketa ikusteko bikaina oso polita geratu da. Ondo hasi zate, no? Ez da, ja aurreko 2 urtea ja pixkataztuta eta ja pixkat indarra hartzen orduan. Gogotxu. Ze gauza ona. Herria gogotxu da, berriro kaina emateko. Hala berdik, ez da? Bueno, bikote, baina egun potentiena izatek momotxorren desfilia, ez da? Hoiz egunetan izatek bihar. Hoi bihar aste artea izangoa. Eta zer ditu momotxorruak, zehazki? Momotxorruak dira Altsasuko berezko pertsonai bat, pertsonairik garrantzitsuena, esango nuke, jendetsuena ere, jende gehiena momotxorro eskuten da, eta berez Izaki Bortitza eta erasokorra da, Altsasuko guztion irudi edo maitatuena. Eta adibidez, horri adibidez, zerdek, talde bat eta danon jutez edo, bakoitzak nahi dikenak sekak mozorrotzia bere mozorroitek, nolaik desfilea, adibidez? Horre bakoitzak badauka bere momotxorrua. Txikitatik, haunditara, danetarik dau. Eta norbera, ateatzen da, nahi duen tokitik, baina berez, guk iten dugu desfile bat, eta desfilean ateatzen geha. Gero momotxorruak normalian desfiletik jarretzen du, baina badau baten bat, edo sakana banatu dela herritik, eta pixkat desastrea bihurtzen da, baina desastrea antolatu oso polit bat. Baina zehazkiz, nolaik mozorruan momotxorruan? Zer eman bihartiko? Zerdek igual karakteristika bat ezatik, o adarrak eraman berdizkik, o artilia eraman berdik, o etxeki zehose? Momotxorrua berez da saski bat, eta saskian jarrita 2 adar, aurrekaldean, ipurukoa aurrekaldean, ipurukoa esan lehen
behiei eta sokaz lotzerakoan minik esan bateko erabiltzen zen artilugioa. Bi hoi jaituk ordu momotxorruanak, Bai, eta? bai, Bai. Gero ardinarru ondo bat, zintzarriak, eta aurrek aldetik mantala odolez beteta. Odolez beteta, odol berezin bat izan beriko, baki jain berde goizian, o seguran golpe bat eman, o nola itezu? Hiltegira jun, da fresko dauna, ura. Bai, Ganbela baten sartu, eta zikin du, eta listo. Orduan guen, igual urtarriletik soberan dakan nodola, jaba izosten jute dituk, esaten denga, hemen hau gordetzen dio, laizte torriko dituk danak odola pila. Fresko behar du, Ez dela koagulatu iken da, eta nahiko nazka ematen. Eta benetako dolori, esaldekela nazka ematekela, baina nola kudeatzen dezu hori, nola ematen deko dola gainean? Ba, leheno garaian bakoitzak beri aramaten zuen, arategitan eskau, eta botillatan, da bakoitzak zikintzen zen, baina onja urte batzuk, dana zikin ez usteko, batzordetik, antolatu dira, ganbela batzuk, ganbela oaska moduko batzuk, odolez betetzen dianak, eta odolaren errituala egiten da. Erritual moduko bat egiten da, eta orduan ja, irtera ematen diogunean, momutxorro zunbardian guztiak, otarrea eta adarrak eta jarri aurretik, bere mantalakin juten dira, eta azka hortan azten dira odola, aurpegitik, mantalian, besotan, eta botatzen. Hortin pasatzen dek, hor zikintzen dugu dole, eta orduan ez erre guztia treskantza. Hori da. Eta odol hori, benetazkoek, o urapi kolorantiakin, o... Ez, benetazkoa. Benetazkoa. Ire adibes arpegila margotuken, zerrekin margotuek? Ni etorri naiz, sorgina mozorraekin. Eta hau da, nola dira jatorrizko inauteriak, mozorrak egiten dugu edo herriko inauteriak egiten dugu etxean dagoen gauzarekin. Orduan, Altsasuko sorginak horrela egiten dute. Alde batetik, erabiltzen dugu arrautzaren gorringoa, etxe guztietan. Zorrakaken hori azalduta hori gorringoa, hartzen duzu gorringoa, ematen duzu azalean, eta gero errautzarekin ematen duzu hemen begietan. Osea, egurra ongi ez dago erre osoa eta da balio du margotzeko, pues margotu dut begiak. Eta hau da esparto. Esparto erabiltzen, orain dago ajas edo metalesko nanas edo ajas edo hori. Bere garaian izan zen hau. Eta hauekin egiten dugu pelukak. Eta gero, zapi bat, buruan jarri eta listo. Eta aurrea. Artista dut azate. Bueno, ze pertsonaiak gehiago bilatuko ditugu bertan? Humorotxoa, sorgina... Normalean, sorgina joaten dira beti desfilean akerrarekin. Eta Altsasuko akerra... darama urte asko, bera, eramaten dutela. Eta bera, aki zer den... Orduan, akerra bat ziok. Akerra bakarra. Sorgina bat da hori bai. Sorgina pilo bat. A ber, Altsasuko inauteria batzordea daukagu personai desberdina. Bakarri daukagun guk, adibidez, ereintza, akerra, eta maskaritat eta Juan Tramposoak. Eta gero ja besteak, bakoitzak ateratzen da bere mozorrarek. Bai, oso jauteri irikia da, bakoitzak honleken nahi den modun jarrita. Baina badaude mozorro batzuk, badiela bertokuak eta horiek batzordetik egindako jantzia dauzkeu. Eta orduan, nik adibidez, akerraz ateatzen ezin 6. urtia da, aurretik beste batzuk ibilizian, eta nik usten dudanean, beste bat sartuko da, baina jantzia batzordean izango da. Eta inoiz utzi berdek, hori igna ekenian, o jendien eikenian, o noiz izango historia? Hori batek erabakitzen duenean, eta atzetik besteren bat datorrenean. Bueno, eta beste personaje batzuk bai aipatu dituzue, Maskarita, zein da hori? Maskarita da beste jatorrizko personaia, bakarrik Altsasun dago. Da oso simple personaia, baina polita. Esaten da, jantxia da ez negain haundi bat, jartzen dutela burutik, justo oinaraino, eta hemen buruan jartzen du soka bat, hemen lepoan beste soka batekin, eta hemen gerrikoan beste soka bat. Eta ateratzen da besoak barruan, eta hemen mantilla bat edo ikusteko, eta ibiltzen da horrela alde batetik beste aldera. Eta hori da oso simplea da, baina Altsasuko personaia da. Garrantzitsua da. Bai, oso. Juan Tramposoak ere dauzkeu. Juan Tramposoak zer da... Horiek jendiak ulertzeko izango zian, leksakako sakuzarrak edo
ziripot, lantzeko ziripoten moduko pertsonai batzuk, baina gurean berezitatea daukate, txerri buztana daukatela, eta gurean txerriaren antza edo egiten dute. Txerria baliran edo... Bere simboloa izaten da metamorfosis aldaketa. Bai, Vale, ai, ama. Hoi ez galdu bernik, hoi nauke hon, eta beti komentatu izan die, eta lagunen bate ondana, da aukiztona india, aukiztona pasaia, hoi triskantza, eta esate, jope, begia esan, grina sartzek berta juteko, Bai. Eta orduan zin da eguna proposena juteko area, ni pentsatik da aste hartia izango ala, ez da? Bueno, guk... Igandian juten bazea, aste azken arte geratu bihar da, ez da? Egun potentena eta politena dudari gabe izaten da aste artean, eta aste artean gabean. Arratsaldean egiten dugu, guretzat oso Altsasuko batzordetik garrantzitsua da etorkizuna. Eta etorkizuna dago ikastetxetan, eskoletan aurrak dira. Horrexegatik, prestatzen dugu egitarau zabal bat aurrentzat. Eta arratsaldean egiten dugu, gabean egiten dugun rekorridoa, baina aurrarekin. Baina ikusteko motxorro pilo bat personai guztiak gabean joan behar duzu. Eta gainera... Gabean, ez da? Gabean. Eta gainera Altsasuko inauteria ikusten da gabean. Gabean, osea, denak ilunduta eta momentua. Hora transformatu itezet. Hoize. Umeekin atxaldean saiatzen gara, gauean helduak egiten dugun gauza bera egiten, baina euren tamainara egokituta. Ze ibilbidea, esan beharra dau, juten garela, herriko askatik askara. Eta aska guztitan, dantza egiten da, modu txorroen dantza egiten da. Txikiei egokituta, bostaskaetatik dantza egin beharrean, egiten dugu bi askatan eta plaza batetik bestera. Eta eurentzako, kristonak. Ona, ja grina sartzen, ez da odolian, ez da? Guantxe, jungo ditu garatzen pixkana, naztu zu hori ez erretzia, Bueno, hemen aurreatzen guaz gure torrada, baina beste torrada ehar bat ikustea jungo gea, Portugaletea. Ikusian, zetxugun egiten. Guazen bertara. Aupa Joseba, eguerdion, Sarai naiz, eta gaur hemen Portugaleten gaude gure sukalde dendan. Ikusten duzunez, hemen gure inauteri tostadak dauzkat nirekin. Etorri barura eta gehiago erakutsiko dizut. Gure inauterietako tostadak denboraldiko produktuak dira. Bakarrik otsailean eta martxoan egiten ditugu. Baina horretaz gain, hemen gure dendan ikusten duzuenez, produktu pila bat dauzkagu. Gure berezitasuna etxera eramateko platerrak egitea da. Kroketak, paellak, bakailaoa, baina baita ere beste alde garrantzitsu bat daukagu, catering eta eventuak egiten ditugu. Edozein ekitaldi egin dezakegu. Alde batetik egin ditugu eskontzak, jaunartzeak, bataioak, janari popularrak, lagun eta familia arteko bazkari edo afariak, denetarik. Gure sukaldaritza tradizionala da. Saiatzen gara ahalik eta gehien kalitatezko produktuak erabiltzen eta kilometro zerokoak, hemengoak. Negozio familiarra da, 1987 urtean ireki zuten nire gurasoek, aitite eta mamarekin. Nire aitite sukaldari bikaina zen eta hemen goiko pizuan zeukaten sukaldeak. Eta bertan egiten zuten dena eta gero nire gurasoek hemen saltzen zuten gero egindako produktuak. Gehien saltzen dugun produktua, zalantzarik gabe gure kroketak dira. Egunero egiten ditugu, kontserbanterik gabeak eta kalitatezko produktu onak erabiltzen. Zapore desberdinezkoak dauzkagu, urdaiazpikoak, bakaiazkoak, gaztazkoak, zuletoizkoak, oso gozoak dira. Ja ezagutu duzu gure denda, orduan orain, bagoaz gure lantegira Santurtzira ikusteko nola egiten ditugu gure inauterietako tostadak. Olga daukagu gurekin, gure sukalde burua da. Sukaldea gidatzeaz gain, kezkatzen da osagaiak bilatzeaz kalitatezkoak, noski, eta baita ere plater berriak pentsatzeaz. Basiko gara lehenik eta behin osagaiak azaltzen gure inauterietako tostadak egiteko. Hasiko gara almibar bat egiten, eta horretarako behar ditugu. Limoia eta laranja, azukrea, ura eta azkenik likorea. Ogia behar dugu eta tostaden bainoa krema egiteko, esnea, arrautzak, azukrea eta laranja eta limoiaren azalak kanelarekin erabiliko ditugu. Amaitzeko, azukrea kanelarekin botako diegu. Bi tostada mota daude, ogizkoak eta kremazkoak. Guk kasu honetan erabaki egin dugu ogizkoak egitea arrakasta gehiago izan ohi dutelako. Garrantzitsua da eguneko ogi itsua izatea. Zer esan nahi du ogi itsua?
ohiko ogiak izan ohi dituen zulorik gabekoa izan behar dela eta mami asko izan behar duela gero krema ondo zurgatzeko. Inauterietako tostada errezeta hau nire aititen Manuren errezeta da, bera betidanik egin du, errezeta berdina, eta hain izan zen arrakasta lehenengo urtean, erabaki genuela urteetan zehar errezeta berdina mantentzea, eta orain arte hemen dago. Eta nondik dator tostaden istorioa edo noiz hasi ziren tostada hauek egiten. 15. mendetik aurrera dokumentazioa dago bertan hasi zirela egiten. Baina pizka bat ezberdina da gaurko tostadekin konparatuz. Hasiera batean ardotan bustitzen zen ogia eta gero txerri koipearekin frijitzen ziren eta amaitzeko eztiarekin gozotzen ziren. Pizka bat desberdinak dira gaurkoekin konparatuz. Bueno, eta bitxikeri moduan, egunon batean 200 torrada baino gehiago heltzera hel gaitezke. Agian egun batean 300 ere sal dezakegu. Anekdota bat izan daiteke, ni txikian nintzenean asko gustatzen zitzaidan hemendik egotea, kroketak egitea, eta egun batean gurasoei izan nien. Ea, gure eskolara joan ahal baziren, kroketak egitera, nire ikaskidei erakutsi nahi nielako nola egiten ziren kroketak. Eta ara joan ziren, eta eskolan egun ginen kroketak egiten, eta gero noski dastatzen. Segituan, krema tostaden gainetik botako dugu, horrela gure tostadak busti daitezen. Eta orain frijitzeko momentua heldu da. Horretarako irinean jarriko ditugu eta gero arraultzan. Hau daukagunean frijitzera goaz. Badauzkagu hemen gure inauterietako tostadak. Azken pausua. Almibarra botako dugu gainetik eta azukre eta kanela. Eta azken ikutua gure inauterietako tostada laguntzeko. Banillasko eta txokolatezko natilla pizka bat jarriko diogu fruitu gorriekin. Bueno, Joseba, hemen dauzkazu gure inauterietako tostadak. Espero dut zure gustokoak izatea. Eta badakizue, dastatu nahi badituzue, sukaldera etorri. Hurrengora arte, agur! Ai, ama, Sarai, eharra turrada oire bai, Txukurna, Eharra txapelketa inbergan una gaurkua, hauek ekarretakua, portugaletekua, danakonak. Danakonak, Bueno, ekin ingedio guriai, eta eskerrik asko, eta jarraitu goxatzen dana igorputza. Bueno, hemen, nahiko txupatu du, baina ingedio una vuelta eman, jarraitzeko beste aldetikane bai, txupatzen, bale? Vuelta emango zio, eta hau jarraitukoik, zurgatzen, zuku guztia. Arra zuku egin diuna gaurkoan ebai. Bueno, eta hemen beste pare gauza, nik krema pastelera egiten jungo nauk, eta zuek sozin biharko zu ez, Pixka gehiago, bueno, zuk intzazu, zu lasain abazu. Vale. Emango ja, hemen hau, eta hau ez negainak, arrotu inbiardek, baina kontu zibile, arrotzen nahi dekenian, Joseba ze museak, pasatzen maiz moztu itek. Vale? Eta, baitu, azukrek etzekak, baina hemen hau dek tofiana, pixka kenduko zio, eta botengo zio gonea. Ez negainare, ez dion berxoxota. Vale, jarriko ja nik, tofe martxan, jarriko etre bai, krema pastelera martxan, eta aldi berian kontatu berdia zuen zertako itean zehazki hau, oinarrian nundik handator, ez dakit espiritua galdentzeko, edo zein dan beti ukitzeko festa hauek zehoz ez, da? Prinsipioz hau jatorrizko inauteriak dira. Hau ez da ipuintxo bat edo zerbait, hau etortzen da aspalditik. Eta altsasun ez dakigu seguru nundik dator. Baina badakigu guda zibila arte, daño zegoen altsasuko inauteria. Gerra zibila arte. Gerra zibila arte zegoen altsasun inauteria. Gero, gerrarekin desagertu ziren, eta jazta, hor geratu zen. Eta 1982an, bapatean altsasura joan ziren Ulibarrena, da eskultore bat, nafartarra dela, Jimero Jubrio da historialari bat, eta gero Josemari Urbelz. Eta bera, joan ziren altsasura esaten bera badakite zein den altsasuko personaiak. Antolatu zuen... Zegoen guztiz galduta ja historia. Zegoen ja galduta. Eta eraman zuen galdakao
dantza taldea ekitaldi bat egitera Altsasuko frontoira. Eta han egin zioten ekitaldia, aurkeztu zuen zein izan zen Altsasuko inauteriak, eta egun berean atera zen berriro berreskuratuta Altsasuko inauteriak. Eta hor sartu zen ere Enrique Zelaya eta egin zuen musika, eta Altsasuko auzokideak ere hasi ziren ibiltzen grabadora, baina grabadora bi kartxarro borobilak etxez, jende zarrearen etxetik galdetzea ber nola izan zen Altsasuko inauteriak. Eta horrela lortu zuen gutxi gora bera jakitea zer den gaur ospatzen dugu Altsasuko inauteriak, ezta? Bai. Vale, eta orduan horrela, berreskuratu guan, eta gaur arte, ezta? Eta pentsatzea 82 honean ere bai indarra hartzen, otxukuntzen, eta alboko hausuak eta ere bai danak gora etortzen, ezta? Lehenengo hartan, ikerlari horiek ibilita gero, lehenengo eguntzana Galdakaoko dantza taldearekin entzuten ikuskizun bat Altsasuko pilotalekuan. Eta hortik aurrera, izan Altsasuko herria berak egiten, agero ez da indar gehiago, haunditzen, momentuan, hortxe gabe. Eta noa nahezu eritxi, noa ino nahezu eritxi honekin, ze falta zaizu eguan dira, zerbait gehiago harrapatzeko. Ideia gu gozatzea da berez. Hori da. Baina politxe da, eta gero jendea gehitu iten da. Eta adibidez, herriko jendia bakarrik hartzeik parte? O adibidez, kanpoko jendia geba esekak bere mozorrua eta etortze gerrira ondo pasatzea? Jauteri irekia da. Irekia da. Kanpotik etorri eta atea zeitzizke. Adibidez, haustarrak tolosa jute gaitu, jantzita. Baina etxekia pentsatzea ere zuen alboko osakan aldeko jendiaren jungo, ekela bertara, ez da? Bueno, ez da, Altsasuko inauteriak izaten da, ditugu bi inauteri nagusi. Bada, asteartea, herriko inauteriak, eta sakanan ere Dorraon, Urdiainen, Olatin, sakanako beste herrietan ere egiten ospatzen dute egun berean inauteria. Orduan, normalean bakoitza geratzen da bere herrian. Eta gero, etortzeko Altsasura bihar, bai alabai ekarri behar duzu mozorra herrik zarrak, trapu zarrarekin egina. Berria ez, diber, no? Berria ez. Eta gero, urrengo gaur bihar asteartean, larun batean ospatuko dugu Tolosan bezala kuadrillas, inauteria, deitzen diogu piñata. Eta hor bai joaten zara zure kuadrillaekin, Joseba Arginano jantzita de Zukaldari, eta pasatzen zara bikaina. Bai, Holaxe, zeka gutia. Hori da. Esan dugu, ondo mozorrotu haiz, Ideia mateko, besterik ez. Aste arte hortan behintzat, badakigu Iruñako jendiare etortzen da, momotxorroz jantzita, eta, bueno. Jendia animatzen dekela. Irikia da. Beste herri batzutan, itxiagoa dia ohitura hoik edo, badaude errotuta beste modu baten, baina gurean ez. Eta adibidez, aste hartia eguna nola hasten dek? Nola egunan hasiera? Eguna ondo hasten da. Eguna elkarte baten bildu, ago saldu itxen da. Zego saltzen dezu, adibidez. Plater kombinatu normalean. Arraultzak, txistorra... Gulamentuak, ez da? Akaso egun guztian gero gauza gutxi jango zuen. Eta gero ere jaten dugu. Torradak ere jaten dugu, gozaltzeko. Handik gatea eta puskabiltza egiten dugu. Puskabiltza? Zer dekori, a ber? Puskabiltza esaten diogu... Pusketa batzu biltzea, zerbait biltzea, ez da? Etxetik etxe puskak biltzen jutia. Eskian jun eta puskak biltzen. Eta nola ditezu, abestin bota, dantzan batin, o etzekiaz... Mozorrotuta ateatzen geha, eta juten geha eskian, jendeak badaki, eta... Eta orduan prestatuta, eta ze ematen dizu egun hortan normalean? Normalen jatekua. Txistorra, txuizoa, gazteia, horroi azpikua, eta... Ardoare. Normalean ateratzen dugu bi aldetik. Alde batetik Altsasuko gazteak, gaztetxetik, eta berak joaten da alde zarretik egiten dute, eta gero guk joaten gara herriko beste aldera. Eta gero batzen dugu Altsasuko plazan, eta han jaten dugu jasotzen dugu gauzak. Eta hor zen, edo zein zeka jutia jatea, o zuen elkartian txako dejan hori, o zen entzako dek? Ez, askari irikia izaten da. Han agertzen da noro, bauka jaterik. Eta puska horiek jan eta gero, Baskaria zetorrek, ez da? Herri Baskaria. Aurreko orduan, historias abokados zen bezala, gelditu gabe jaten. Hori da. La leche. Eta menua... Hor ondo damango nituan, ondo hilduko nituan. Menú klasiko. Menú klasikoa. Bai, babarrunak, asa, odolkia, chorizo... Sakramentu. Eta sakramentuekin. Eta gero...
pastelak, profiterolak. Profiterolak, Bai, torrada janda dauzke goizean, daia pixkat aldatzeatik, profiterolak. Profiterol batzuk, bale. Eta hori dana zen prestatzeu? Hoi batzordetik prestatzen da, sukaldature elkartean iten da, eta gero ura erabiltzen du, pixkat autogestiorako. Txarangak eta ordaintzeko, eta ura gonbidatu iten ditugu, eta gero txarangak edo jendea argunta juten da, eta presio herrikoi baten bazkaltzen da, eta Bona, eta adibidez, goizian gozaltzen zenbat elkartze zeate, eta nola ziak jendiak gehitzen, bazkaltzen ja zenbat zeate? Puska biltzen kontua bitxe izan da, urte askoan erdi galdua egon da. Bai. Behin hasi ziren atxaldetik egiten, jenderik etzeon eta jende gutxi biltzen zen, da atxaldean bakarrik biltzen ziren. Eta oindala urte batzuk, proposatu genuen goizetik hastia. Eta eguna luzatzea eta harrera hona izan zuen. Lehenengo urtean 12 bat izan ginen, 12 bat, komisioko Andre baten etxean bazkaldu gendun. Zue bilok seguru. Guk bio seguru. Eta laguna baita. Eta laguna baita. 6-8 izango ginen, 3 txistularekin, eta Belen gure batzordeko kide baten etxean, bazkaldu gendun. Saldu gendun, eta handik atea ginen. Sorpresa, horrengo urterako 60 bat gondela. Benetan, Bai. Usarrak hasta ona, ez da? Eta gero adibidez bazkaltzen ja, zenba zaudete bazkaltzen? 200 persona. 200 ja? Bai, baina egiten dugu, trueke moduan, musika jotzen diren taldei, guk ordaintzen diegu, bazkaria. Vale. Bazkaria, osea, tortzen Hiru dira. erra egiten da. Hoize. Ona, eta gero arratzaldian ja, jendia saltzen aztek, eta hor ja keston triskantza, ez da? Arratsaldean 4:00 venga, azkar mugitu ipurdia, eta jun Zumalakarregi plazan. Han, gurasoak, apimak, banatzen dute, gu prestatzen dugun txokolatada bat, eta 5:00 hasten da errekorrido txikia. Lehen umiena, plazan aska-aska, sartzeko 6:30 edo inguruan plazara. Eta hor, han jaten dugu torrijak eta auzate ere badao, eta gero ja hortikan, 7:30 hasi gara mugitzen, Zelandi eskolara. Eta han egiten dugu odolaren errituala, eta 7:30 zabaltazteko ja errekorrido potentea. Esan beharra dau, txikitxoak ibilbidea egiten ari dian bitartean, Baskarian egondako jendeare, non baiten daula, eta orduan plazan kriston giro politxa egiten da, jendea ibiltzen da, poteoan, parranda giroan, oin pertsonaiak nik akerra adibidez, jartzen gara udaletxeko erekin baten, jazten gara, tramposoak, eta handi azten benetako saltza, no? Ona. Bueno, zen musiak hori? Ez txekit. Vale, hori arrotzeko, betu, nik esango jate. Betu, hola iten bai egiten naztu, eta aizia sartu nahi badio, ez negainai hola inbertzaia. Ikustezu nola burbuliak sartzen dian hor? Hola inberdioko, vale? Venga, hola pixkat, betu honeire buelta bat emango zio, nik uste ja zuku hartzen edekela, baina buelta txiki bat emango zio gogi honei. A ber, vale, beste buelta bat, baina hau ja, haidek, fundamentuakin bustitzen. Eta ikustezu tofiak ze usaila botatzen nahi dan, goxua, Eta ikustezu ez negaina ni krema pastelera ere bai, laga deula hor, txokolatezko egin deu, atea eta epelian bai bota bertzaio txokolatia, urtutzeko eta txokolatia jartzeko. Eta hemen, krema pastelera prest. Eta hau dana, martxan dakaunez, beste gozo baten bila jungo gea, kasu hontan laska ora, oreka gozotegira. Guazen bertan, eguneko brownia prestatu, ikusi zetxukona. Kaixo Joseba, Jule naiz, hemen Lazkaoko oreka okindegian gaude, eta bueno, gonbitatzen zaituet hemen okindegira sartzera, gure brownia nola egiten den ikusteko. Okindegi hontan 3 langile gea, 3 artean egiten ditugu hemengo produktu guztiak, okindegian bertan, eta egia da, ia hasieratik Lazkaotarren eta baita Goierritarren erantzuna oso ongi izan dela, etorri dira okindegira, eta oso gustatu beriten duenarekin. Hemen salgai daukaguna, alde batetik ogiak lirateke, fermentazio luzeak, eskuz egina banan-bana, eta gure irinak inungo gehigarri gabe eta garbiak dira. 15 bat ogi mota dauzkagu okindegian, egunero egiten dituena 5 gaza mota dira 10 horearekin bakarrik eginak,
Eta, bueno, ogi ez aparte, gero gozogintzare egiten dugu, eta gehiamateko kafeare badauko, eta, bueno, pixkanaka ega gauza berria jartzen. Duela gutxi atera genuen moldeko ogia adibidez, gure kasuan vegano lizatekena, oliba oliorekin da ona gurin erabili beharrean, eta azukrerik gabe. Pizza orea ere hasi egiten duela denbora bat etxean jendeak pizza egin izateko. Guk nahi deuna da, okintzan esperientzia jendean gara gertuatu. Gure gozoen artean gehien saltzen dira brownia eta blondia lirateke. Brownia hasieratik egiten dugu, blondia duela gutxi egiten hasi gehan produktua da. Eta, bueno, segidan erakutsiko izan brownia nola egiten dugu. Hementxe daukau brownie orea. Orea huiteko erabili diteun osagaiak kalitatezko txokolate bat, porzentaj altuko txokolate bat. Gero azukrea, gurina, arrautza, irina eta gatza. Eta gero intxaur batzure gehitzen dizkigu. Browniaen historia dator, 19. mendean, Estatu Batuetan, akzidente kulinario bat izan zen, eta azuditzaien legamia edo impulsorea botatzea masari. Eta labetik ateratekoan ikusitu zuen etzala altxa, eta horregatik brownie bizkotxo bat atera zen. Froga pila bat izan dira, eta azkenen pixkanaka iriste zazure maitzara. Hementxe brownia guk portziotan saltzen dugu, eta beraz portzio egingo ditu. Ikusten duzu, azkenen ateratzen dela brownia gutxi inda, barrutik, oso jugosoa, bere puntu egoki indaolako. Espero deu orekako brownia gustatu izana, bakizuen nun gauden, Lazkaoko oreka okindegian, eta Joseba, nahizunean pasamendikan, eta emango izteu dastatzeko. Agur! Hau Julen eta hau kuadrilla. Ze hona olako ogiona egiten da, olako gozogintza eta gora zuek, horrela jarraitu, horiek eta bidia, gudanok ondo elikatzeko. Horiek eta arrazoia. Bueno, gurian jarraituko deu, eta hemen gatzez eguna da, guain, torradakin behar ditut, plantxan sartagiakin, pasa gurinetan erre, bale, bat. Bi, platanoi, Inigo, lagunduko jakik? Bale, hemen dikan ingokena daik bakarkan zuritu, eta hola, xafla batzu moztu, eta gero sartaian buelta mango zio, bale? Azukre pixkatekin. Eta bitartian, bueno, esne gaina ja neberan dakau, bukatu dula Inigo garrotzen, hemen bi kremak ja ostutzen nahi dia. Bagi, ez da gaurraka. Bueno, eta zein daik momentu, hola, garrantzitsuena, potentiena, olioipurdia jartzikena, o txitxarre dazkazuena pixka tripan. Momotxorroak ateatzen dienekua. Antzerkia, Ibilbide azten danekua, ikastetxe publikoko barrean gaude, eta beste mundu guztia kanpoan, eta bengalak pizten die, eta bapatian natia iriki, eta momotxorroak erasoka ateatzen die, jendian kontra, eta bapatian kolpe baten. Benetakoa erasoak egoten dira? Minik eman gabe, baina bultzadak eta ere, bai. Jendia izutuitek benetan, ez da? Jendia izutzeare asmoa da. I ondo pasatzek, ez da hori. Biurri hori. Konfigarria da momentu. Oso potentia da. Bai, ja goguak inau, ez da? Momotxorran zentzua berez batetik da, eta berria ideitu, eta bestetik, jendia izutu, eta joku hortan sartu, ez? Iauteria divertigarri izateko. Ze ona. Gero, iristen gara plaza batera, eta horko plazan egiten dugu eskontza bat. Eskontza bate bai? Eskontza bat, bai. Badago, eskontza bat, apaixa, monagilloak, eta bi personak eskontza egiten dutela. Eta gero, dantzatzen dugu ere, han eskondu berriekin, eta bere, han banatzen dugu auzate bat edo. Jaten dugu zerbait, konbidapen bat egiten dugu han zegoen jendeari. Hortikan pasatzen da komitiba eta iristen da Zumalakarregi plazan, bai? Zugoar sartzen zara? Han dantzarima eskola taldekoek akelarre bat egiten dute, ibilbidea martzen daun bitartian, eurak da plaza hortan akelarre bat egiten. Eta akelarrea bukatzen da, akerra heltzen danian, komitiba heltzen danian, akerra sartzen da bengala batekin eta sua pizten du. Hogera hundi bada, eta sua pizten du, arren inguruan dantza egiten da, eta hori ere oso momentu unkigarri izaten da. Eta gero beste momentu oso unkigarri izaten da plazarako sarrera. Plazako sarrera. Plazarako sarrera. Ja, han bertan egiten da beste ikuskizun bat, dantzarimakoekin, komiti batik ateratako pertsonai batzuekin, plazan da biltzan ikuskizun bat egiten, baina momentu hipotenteena nik uste dela momotxorroak heltzen dianean. Orduan plaza izten da, langa batzukin, momotxorro guztiak gelditzen dira langan atzekaldian. Osea, itxitea. Bai, plaza itxita da, jendia plazan inguruan, ikusleak. Denak iluna. Dena iluna. Txalaparta jotzen. Hori, txalapartariak,
Eta hori, eta momotxorro guztiakan, hasten dira, eta bengalak ere pizten dira berrirore, suakin, pixkate jokatuz, alako baten, langak irikitzen dira. Eta momotxorroak sartzen dira tropelian, jota fuego, eta hor, olio ipurdia jartzen da. Bai, ez da, eta hor adibidez, hoi izateek, esan dezue ja arratzaldian, ez da? Zazpitatik aurre esan dezuen hori, gabian. Hor ja bukatzen da, iaia dena, sartzen gara plazara, eta han egiten dugu, plaza dago bete-beteta, osea, gainezka. Eta han egiten dugu motxorroren dantza, deno batera. Hasten gara plaza inguruan buelta bak ematen motxorroren dantzan, dantzatzen ditugu bi aldiz, eta gero estilak hasten dira jotzen, txalan, kentzen dugu mozorroak ikusteko jendearen aurpegia, eta berriro dantzatzen dugu mozorroren dantza, eta horrela bukatzen da Altsasuko inauteriak urrengo urteak. Horraztea egun dugu parranda. Baina geratzen da igandeko inauteriak ere, pinataena. Pinatana, vale. Hori da. Hemen ikusi eso, ja pixka gogortu zaigu, deni ustez, igual turuloak ingo, ja, hasieran turuloak ateatzen dira. Betu, gero, pixka gehiago gogortzean ian, ja birutak ateatzen hasten dira. Eta fino egiten da du, betu, hola koxiak ere politak geldituko ja. Bueno, eta prestaketa hauek, hau ja, odolian dagazu eta zeate prestatzen, o egun batzuk lehenu, o aste batzuk lehenu, o ja bukatzen urrengo urteko prestatzen aste zate, o nola dijoa? Vale, hau ja, oso ondo, itxaldingo jau. Gaude tope, ez dakizen bat WhatsApp taldea dauzkagu gauza prestatzeko. Azkenean, Altsasuan egiten dugu gauza pilo bat auzolanean. Herria auzolanean eraikitzen dugun, eta inauteriak ere horrela prestatzen dugu. Osea, Gabona pasata, bukatzen dira olentxero eta errege magikoak eta hori, eta ja, hasten gara Apimaren WhatsAppean prestatzen erakusketa eta gauza hori. Gero daukagu bere beste WhatsApp bat taldearena, eta ja, Gabonak baino lehen egiten dugu lehenengo bilera, aurten abertzer egingo dugun, eta nola prestatuko dugun. Eta bolada hontan gaude tope, begira. Topera, ez da? Norbanakoan ere, bakoitza, batzuk hasten dia bezperan, mozorroa erortzen zaio bidetik, beste batzuk urte oso ematen dute, badaukago batzarkide bat, herri erdien momotxorrak iten dituena, artista, eta, bueno, danetik dau. Komisioak berak, ere, beste gauza batzuk ditu, eta pertsonaiak ere, probestu eta politxak eta gotoria direla, momotxorrak, igual olentzerokin, dateatzen ditugu, eta beste jarduera. Eta adibidez, jarduera, hoi da, esan desuna olentzerokin, baina jarduera gehiago ere bai antolatetzu urtean zehar, beste egun ontako da zuen elkarte hau. Ez gero bakoitza egiten du, prestatzen du milaka gauza, Altsasun kirol taldeak egiten dute gauzak oso potenteak, eta hor jende auzolanean egiten du. Herri Baskaria ere prestatzen dugu festetan 1000 lagunentzat. 1000 lagunentzat? Bai, dago beti ekintza pilo bat auzolanean egiten dugula. Orduan, urte osoa gauza prestatzen, eta iten. Gaudete talde bat da, herri bat berren talde bat emateko horrek, ez da? Kontu da, batzordea dela, baina batzorde irikia da. Nahi duen oro, arrea juterik badu, laguntzera, edo... Baina betikoak ibilko esate saltzan bai sartuta, eta betikoak ere igezten, da betikoak, no? Batzorde berdinetan, aurpegi berdinak, herri guztietan gertatzen da. Saltxero badana, saltxe guztietan da. Naiz eta jende gazteago asko zube. Bueno, eta orduan nola ikuste zue biharamunean, hemen digan aurrea, hau gehiagoa dijoa, zuek jute zeate elkarteka adibidez ekintza berriak asmatzen inauteritako, o nahikoa badia diaudenakin? Aurten nahikoa da. Nahikoa da. Biharko eztabaida izaten da, probatuko dugu gure torradak, eta konparatuko dugu zuk egiten duzuen torraekin. Bueno, ikusi torrada honei aigaitukela enundeko triskantza gartzen gainean, esan dizu bezala, eta torrada bat, txokolatezko krema, pasadeu platano zutatikan jarri dio, guen jarri dio beste krema pastelera, eta guen falta zaigu, esne gaina dakaura osgailuan, txokolate birutak eta tofea. Eundokua, eundokua. Erreri haure baik jameldua, earra indeu gaurkoan ebain. Bate indeu, baina lasai ontzaitezte beste bila guantxe prestatuko ditugu, Jendia gaur egun ikusten hasteanean, gu jata bestia prestatuko dugu. Bueno, hau, hemen jarri etez zikintzeko platera, eta ikusiko zue,
Ai, ama, eundoko ahi, honek kilo erdi bat pixatzeik, Earra indi gaurkuan, Bueno, hau, hemen txegarko jau. Eta, esne gaina, hemen, Inigo garrotu duzu diguna. Bakeizu zein goeten, hemen goian pusketa txiki bakarri jarriko jot. Zatik hanbetu, bero-bero dago, eta ez dela urtu ingo zaigu. Orduan, hemen jarriko jo beste pixkat. Eta, hemen beste pixkat. Hori alde batetikan. Guain, tofe behitu zake. Earra indio hemen, Gaurko, eze inoa jun. Ez negaina. Vale? Eta, bukatzeko, beto, ja, turulo pare bat indeula, turulo jarriko ziotu hemen. Bueno, bikote, koso gintza bukatuko jau, bukatuko jau hasi gaituken bezala, buia pizkatiten, Ez, egingo deialdi bat jendeari bihar parte hartzeko edo etortzeko altsasura edo bentsat. Vale, torri danak. Apa! Gora altsasuko inalderiak! Gora! Aio lagunak, eta bihar altsasura!